Gure hizkuntza politika propioa aldarrikatu behar dugu, burujabea, kanpo esku hartzerik gabekoa, eta nolabait euskarari lehentasuna emango diona eta euskararen ezagutza bermatuko duena. Orain ikusten dugu Euskal Herrian diren eredu ezberdinek ez dutela euskalduntzen ehuneko ehunean. Guk eredu berri bat aldarrikatzen dugu, euskara ezagutza bermatuko duena, eta bestelako hizkuntzak ezagutzeko aukera emango lukeena, baina euskara ardatz izanik. Aurrekontuen proposamenak adierazten duela gutxi gorabehera nondik joan daiteken Eusko Jaurlaritzaren hizkuntza politika. Azken finean aurrekontuak baitira hizkuntza politikaren isla. 11 pausu eman badira euskararen normalizazio bidean edo herri euskaldun horren bidean, argi daukagu herri mugimenduari esker izan dela eta administrazioaren aldetik eman dena apurra izan dela presio bat izan dutelako. Orduan, benetako aldaketa bat espero badugu edo eman beharko balitz, ikuste norbanakoi dagokigula ariketa hori egiteena, euskaraz bizitzaren aldeko autu hori indartzaena, maila pertsonalean zein kolektiboan. Horrek adierazten du zein den Espainiar gobernuaren helburua. Behar bada argi eta garbi esan zuen, baina azken finean orain arteko bideari eusten dio. Euskaldunon batu behar gara, hizkuntz komunitate gisa erantzun behar dugu.